bat izaten da lehenengo guna. Lehenengo gunean beti movimentu goixo egoten da. Eta, bueno, bai, alba da prendak erdixa bentsete karritxakuak erdixa saltzen badia, ja, gustora, konforme. Etorri naz behin behi buelta bat emoten, eta ikusi dudaz kuadrobi, eta erosi dudaz, itxiarri erosietzaz. Bai. Eta, bueno, ondo dago, jentieko lanetarateko gauzak, eta ikusteko gehizen bez, batzutan igual ezara sartzen den dara, eta ez dozuz ikusten gauzak. Eta, ba, ondo dago, bai, bai. Bere bidea, berarentzat onena, koloretan guztu guzia. Bai, giroa oso ona, bai. Batzutan itzen da plazan, beste batzutan itzen da hemen, Rondian. Bai, zeo zer hartu dugu, bai. Zelako aukeri izaten da? Ba oso ondo dago, bueltatxo bat emon, eta bueno, oin bueltatxo bat gero arratzaldean igual beste bat emongo dugu, eta bueno, bizitasuna moteotxa herria oso ondo dago. Herrixandako oso ondo dago. Enti anima huitzen da, eta bueno, erotako Hori da. Bai, dakasuna, temporadako danak entzen dozu, eta bueno. Eta gero dendak ezagutzeko be bai, eta ondo dago. ondo dago.